Nik uste maila batean entrenamenduak bezain beste, segun zen nibeletan hitz egiten dugun, igual ez hainbeste, eta ez bakarrik errendimendua begira, nik uste bai karrera bat ondo eramateko, prozesu guztia ondo eramateko, lesioak ekiditeko, gorputza errespetatzeko modu batean, garrantzia oso handia dakala. Eta batez ere adibidez Behobia, oain Behobia eta zea egeala, Behobia bezalako lasterketa batean bai oso garrantzitsua da, ze karrera bastante luzea da, eta karreran zehar bai elikadura hori sartzen da, ez? Bai gela moduan edo azukre moduan garrantzitsua da bai hori sartzea. Nik uste gaur egun oaintxe bertan jendeak bai ematen diola dakan garrantzia, ez? Leheno bino gehiago. Egia da, Behobia bezalako lasterketa batean oso popularra dela eta jende asko egiten dula, bai igual jendea oso aloloko bezala dijoala eta bai egiten dula gauzak garrantzi asko, dakaten garrantzia hori eman gabe. Mino generalean nik uste gerozta konstientego gehala elikadurak dakan garrantziaz. Bai, nik uste ja maila bat dakaten kirolariak bai ematen jotela dakan garrantzia, mino lehenengo aldiz Behobia ingo dunean jendeak, garrantzia asko ematen jo, igual, entrenamendu plan bat edo zerbait hartzea eta elikadura pixkat alde batea uzten du, ze azkenean bere helburua da itia eta aliketa hoberen itia. Lehenengoa eta garrantzitsuena nik esango nukena da ez ezer berria probatzea karrera aurreko egunean. Entrenamendu luzeetan edo edozein entrenamendutan probatzea bai gosaria, bai aurreko afaria, karreran zehar zerbait jango badute hoie bai aurretik prestatzea, ze bestela momentuan, gorputza ez doitua jatea, arazoak sortzeko aukera handia da, así garrantzitsuena ez ezer berria itia. Azkenean, garrantzitsuena karrera aurretik, karbohidrato kopuru on bat sartzea, azkenean gure gorputzak energi iturri bezala hori erabiltzen dula, orduan, beldurrik gabe sartu, afaltzeko karbohi platerka bat, gosaltzeko bai digeritzeko erreza den gosari bat eta junik esan duen bezala aurretik, aurrez aurretik probatua, ez zer berria, eta ondo hidratatu, barazkiak eta gauza horiek bai aurreko egunean eta ekidin ze azkenean fibra asko dakate, digeritzeko zailak dira, orduan karrera begira ez hain interesgarria izango. Eta hidratazioa. Hidratazioa oso garrantzitsua. Tostada bat ogi txuriakin, integrala ez izatea, eta mermelada, platanoa eta eztiakin, edo gauza horiek egunerokotasunean hainbeste gomendatzen ez dienak ze azkenean azukria da. Karrera aurretik hori interesatuko zaigu. Edo abena, gaur egun nahiko modan do abenakin gauzak itea edo, holako gauzak. Ongi errekuperatzeko azkenean garrantzitsuena, aurretik esan dugun bezala karbohidrato iturri on bat sartu, azkenean gastatu dugun guzti hau errekuperatzeko, muskuluak gastatu dugun glukogeno errekuperatzeko, hemen ja berdin du integrala denuez, hemen zuntz kantitateak ja berdin dugu, eta geho beste dela proteina ere, muskuluan muskuluak gastatu duen edo hautsi den hori, pixkate errekuperatzeko bai. Bai garrantzitsua hidratatzen jarraitzia eta azkenean izerditik gatz mineral pila bat galtzen dira bai, orduan garrantzitsua izango litzateke hori rekuperatzea. Hortarako alkoholitzateke edo gatz pastillak hartu edo bai azkenean elikagaiak badakate. Orduan hori rekuperatzea bai garrantzitsua.